Zarautz eta Donostia arteko garraio publikoak bultzada nagusia izango du datorren urtetik aurrera. Trenez, Zarautza eta Donostiaren arteko ibilbidea 20 minututik 20 minutura egin ahal izango da. Horretarako, Orion lanak burutzen ari dira. Trenbide bikoitza egongo da bertan eta horri esker, esan da bezala, ordu bakoitzean 3 bidai egin ahal izango da Donostiara eta Donostiatik Zarautza. Egun ordu erdiero dugu tren joan etorria, baina 2010tik aurrera Orion trenbide bikoitza erabat amaitzen denean, maiztasun hori 20 minututara jaitsiko da. Beraz, herritarrak Donostiara joan eta etorri egiteko garraio publikoaren zerbitzua areagotuta topatuko dute eta hori noski eskertzeko albistea dugu.